baina izan dirutzerekin nola diokori. Ondo suplente asko zuen batek, ondo suplente asko. Bai, baina izan dirutzerekin, Ez Manuel, horrela zer zen bat dirutzerekin daitekena. buruko hilea. Ara, hasi egitatzen. Ni ja botatzen, hartzeko beto dio, botatzeko haino. Zer zen bat dirutzerekin, dakatik ezkatzen horrelako merkeriakin. Hilea zua dualako esaten dukori. Nire buruzu jabalka, ez dituz gaitzakain esaren ikusiko. Eta zatik ez peluko baten usten. Eta pentsatu dut hori baino jendeak, zer esango duke Utsi jendea. alde batera jendea eta jendearen esakoza. Hala iruditzen alta. Jakin nahi dut jo. Ezkari gauta banden, bia jongo dauki nire peluko bateraztera. Le, jo. Niri organizazioa txigintzen, denak txugun eta denak bedereko naguta. Eta begira, nire nola nagutena. Ai, ama Virginia baitea, nire ematen dut gauzak horren askorik ikustea. Nik denbora non, denak bedereko nagungo izateke. Egun honeteko alrek. Baita zuriera bazen jauna, ze berdi? Berri handirik ez, betiko goza txikiak. Beno, baina, zu zerbait erostela torriko zinen, ezta? Ez, gaur ez natorrez erostera. Lengoan esantzen dira norbait behar duzula denako lanetan launtzeko. Oi, hau bazen jauna, zer egingo luke gure herriak zugabe? Uniformedunak horretarako gaude herritarra zerbitzatzeko gu zerbitzu publikoa gara. Bueno, eta zer da nire laguntzai horrena? Mutil bat baino gabe dagoena. Bon, Ez duz ezagutzen eta gure herrikoa baina lasai mutil langilea da. horrelako hankat dut banik, langile izan dadeia, gaur egun ezin da langile historik aurkituen, bere alasten eta beraien eskubideak erreifindikatzen. Eta gau manifestazioa, eta bihar sindikatura, eta ezin asambleadara, eta lana noiz, eta gero lanuzta daude, horiek atxegin zaizki gehienak. Lasai, hau ez duz horrelakoa, hau mutil langilea da, oso langilea.